Asera eman diote Irun eta Hendaian eginen den kontragailu jari, gezazpikoen aurkako kontragailu jari, eta goizuntan Fiko ban egin dute Aserako ekitaldia, Alternatif GZ eta Gezazpiez plataformako kidek ongi etorria eman diete mundutik etorri diren kazetari eta militanteei, eta hitzaldiak hasi dituzte goizeko 10etatik aintzina. Lagune antolatu dituzte kontragailujean eta gaur hemen egon gira, Kanetako portuan, hemen topaketa intergalaktikoak antolatuak dituzte hiru egunez, hitzaldiak, tailerrak eta bestelako ekintzak izanen dira, eta goizeko erditik hemen ibili gira, bertan ziren militanteekin mintzatzen, ara ze jan diguten. Hendaiarrena ez, eta pasatut bizitza beti militatzen mugimendu antikapitalistetan, eta iruditzen zait beharrezkoa zela olako eremu batean parte hartzea, bai laguntzen eta hola aldarrikatzeko mugimendu antikapitalista martxan dela, eta erakusteko ere munduari kontra gaudela Gezazpiaren proiektu guztiari, eta baita horren atzean dagoen munduaren kontra gaudela ere. Azkenan hemen antolatzen duguna da lotura bat baita bai Euskal Herriko eta baita Bretainiako zadekoekin lotura, eta hemen da erakustea internazionalki badela olako lotura bat antikapitalista, eta badela olako elkartasun bat ere, eta hori adiraztea. Maitena deitzen naiz, 30 urte ditut eta azkainetik aldu naiz. Ez zinintzen etxean egoten ahal, jakinez munduko zazpi gizon poderetsuenak hor zirela haien gauzak egiten sistema honen kontra naiz. Beste manera batez bizitzen al gira ardintasun gehiagorekin. Ze garrantzitsua ikusten dugu horrela sareak egiteko, sare azkenean ideologia edo antikapitalista eta desarrollista eta bakigu ez. Eta gaiur honen kontra jotzea ikusten dugu garrantzitsua, horregatik gehien bat ikusten dugulako seguruenik horrela egun hauetan egingo diren tailer eta ekintza guztietan sare hori lortuko dugula, ez dakit. Bai, hori eta kapitalismoaren aurka ere saltzeko eta Hiruron kontra gaudelako, eta garrantzitsua ikusten dugu hemen egotea, eta hemen batzea gaude leku askotako jendea, eta Ikerrek esan duen moduan sareak lortzeko edo gortzeko. Biharko egunkarian, lau joiko kronika atxemango duzue, kontragailur honi buruz, bi horietan, hemen topaketa intergalaktikoetan gertatzen ari den guztia kontatuko dugu, eta beste hori batean, oianaz du, babes juridikoaz interesatu zira. Bai, babes juridikoa emaiteko talde bat osatu dute militante batzuk, eta haiekin hitz egiteko aukera izan dugu. Jakin behar da, mobilizazio garaietan liburuska bat banatuko dutela abokatuen telefono zenbakiekin, eta baita beraiek ere atxikiko duten telefonozko permanentziarekin, eta biharri izanen duzu horren behi egunkarian. Eta azkenik elkarrizketa bat, Miguel Joldan, gaur Fikoban hitzaldia ematen aritu dena, bera migranten egeskatelanetan aritu izan da, eta bere kin egindako elkarrizketa ere irakurtzeko aukera izanen duzue, biharko behian, eta ez duda ondoko egunetan ere hemendik ibiliko gira.